neska mutilo eta ongi etorri gure kanalera Recogiendo Cable. Kanal honetan ikusentzunezko munduko edukia izango duzue. Eta gaur gure lehenengo bideoan errealizazioko munduko introdukzio bat egingo dugu. Eta lehenengo tutoriala nik egingo dut, porque estos no tienen ni puta idea. Lehenik eta behin, azaldu behar da, ikusentzunezko munduan bi errealizazio mota egon daitekela. Lehenengoa, zuzenekoa, grabatzen dena eta ja direktamente ateratzen dena. Eta bestea, postprodukzioa behar duena. Adibidez, bideoklipak grabatzen direla eta gero After Effectsekin, WebFX sartzen direla eta horrelako zeo zer. Gaur, zuzenekoen realizazioa azalduko dizuet. Hasi baino lehen, bi seinale bereizi behar ditugu. Lehenengoa, soinukoa eta bigarrena, bideokoa. Gure bideo seinaletan ikusi aldugun eduki guztia doa. Hau da, kamerak, bideoak, ordenagailuko pantailak, edozein. Eta soinuko seinalean aldiz, entzun alditugun eduki guztiak, hau da, musika, mikroak, soinu efektuak. Orain honekin, sortu behar dugu gure errealizazioko sarea. Orain, bi seinale hauekin kapazak izan behar gara, gure seinal bakar bat sortzeko. Eta nola lortu dezakegu hau? Ba gure kasuan, gure Blackmagic munduarekin. Hau, gure kontrol gela da. Hemen, gure bideo eta gure soinua, seinal bakar batean sortzen dugu eta gure ATM-era bidaltzen dugu. Eta zer da ATM? ATM-a gure seinalea kontrolatzen duen hardwarea da. Gure hardware guztia, edo gehiena, gela honetan gordetzen da. Adibidez, badukagu gure Ultimate, Hyperdeck, Matrix, ATM-a, eta hau guztia egiten du zuzeneko realizazio bat posiblea izatea. Baina sistema hau kontrolatu ahal izateko kable asko erabili barik, hardware guztia switcher batera entxufatzen da. Eta IP5 erabiliz, ordenagailu bakar batekin kontrolatu dezakegu sistema osoa. Gure ATM-era ailegatzen diren seinale guztiak sarera emititu behar dira. Adibidez, YouTubeen ikusteko, Twitch, TikTok edo nahi duzun lekuan. Eta hori lortzen dugu gure programa seinalea gure VMixera bidaltzen. Zer da VMix? Ba, OBS bezalako programa bat, baina profesionalagoa. Hau da, seinalea sareetan emititzeko softwarea. Orain, interesgarriena. Nola kontrolatzen dira kamerak, nola aldatzen dira, planoak, audioa eta guztiz. Lehenengoz, gure kameretara joan behar gara. Hemendik, kamera ikusten duena bidaltzen dugu gure mixerrea, bideo seinaleak erabiliz. Kamera hau badu ahalmena programa seinalea berriz hartzeko. Hau da, kamera operadorea ikusi aldu zuzeneko emisioan ikusten ari den seinalea bere kamera barruan. Eta gure bideo seinale hori, Matrixetik, ATM-era bidaltzen dugu eta gure lehenengo inputa izango da. Eta gure lehenengo inputa denez, nola kontrolatu dezakegu? Ba, gure panelea erabiliz. Hau da, gure kontroleko masterra. Osa, honekin kontrolatzen dugu etxetik ikusten duzuen seinale guztiak. Gure panelean, kamera guztien kontrola dugu. Eta hemen aldatu dezakegu gure seinale prebioa, gure programeko seinalea eta trantsizio ezberdinak erabili ditzakegu. Adibidez, cut basikoena dela, fundidoa, egiten du holan, rollo apagado encendido, beste bat izan daiteke wipe, egiten duela como efektillo ezberdinak formak erabiliz, eta baita ere badugu hemen palanka bat abiadura kontrolatzeko. Adibidez, erdian usteko, edo azkarrago edo motelago joateko, osea, honekin libre zara zuk nahi duzun abiadura erabiltzeko. Hau erakutsita, orain soinuko seinalera goaz. Hau gure soinuko maila da, eta hemen gure seinale guztiak kontrolatzen ditugu. Gure kasuan, bitan banatzen ditugu soinuko inputak. Lehenik eta behin, setetik sartzen diren soinu seinaleak, adibidez, mikroak, gitarrak, pianoak, txirulak, osea, hemen erabili nahi ditugun soinuko elementu guztiak. Eta seinale guzti hauek gure DL-etik bidaltzen ditugu. DL honetatik gure soinuko seinale guztiak sartzen dira eta gure soinuko maila bidaltzen dugu RJ45 batekin. Gure mailan, AES-50 protokolo erabiliz sartzen dira gure seteko input guztiak. Eta kontroleko seinaleak fizikoki sartzen ditugu gure maila. Behin gure soinuko mailan inputak izan da, busak erabiliz ezberdineko soinua bidaltzen dugu. Adibidez, gure monitoretara edo gure kontroleko bozgorailuetara. Eta gure main erabiliz programako seinalea bidaltzen dugu ATM-era. Bueno, eta hau izan da gure realizazioko bitxikeri batzuk. Gure hurrengoko bideoan kroma bat nora erabiltzen den azalduko dizuegu. Ez ahaztu like ematen, arpidetu eta ondo pasa.